Ehunka lagunek moztu dute simbolikoki Behobiako zubia Irungo Harrera Zareak deitutako elkarretaratzean. Larun batean Bidasoa ibaia gurutzatzen ari zela migrante bat desagertu zela salatu dute. Momentuz ez da haren berririk. Harrera Zarearen ustez gertatutakoa ez da istripua. Migratzaileek bestelako bideetatik ibiltzeko aukera izango balute, ez litzatekeela gertatuko salatu dute. Horregaitik, Ipar eta Hego Euskal Herriko erakundei beharrezkoa den korridore humanitarioa bermatzeko eskatu diete migratzaile denentzat. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongietorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 15 ditu gaur, asteartea da, eta gaurkoan ere Errusiak eta Ukrainiak negoziatzen jarraituko dute, atzoko bileraren ondotik aurrera pasoak antzeman ostean. Izan ere, Errusiako eta Ukrainiako negoziatzaileek laugarren bilera egin zuten atzo, bideokonferentziaz eta 4 orduko bilera izan zen, eta bi aldeek onartu zuten aurrera pausoak izan zirela, edukien eta emaitzen berri eman ez duten arren. Bien bitartean, Errusiak salatu du misil ukrainiar batek 20 pertsona hil dituela Donetsken, Errusiaren aldekoen kontrolpean dagoen hirian, eta Ukrainiako gerra hasi zenetik 20 egun betetzen diren honetan, Errusiako armadak erasoak gogortu ditu Kiev hiriburuan. Ukrainako gerra honek dagoeneko ia 3 milioi errefuxiatu utzi ditu, horien artean haurrak eta emakumeak, eta UNICEF erakundearen arabera 7,5 milioi inguru haur arriskuan egon daitezke gerraren ondotik. Haurren egoera zein den kontatuko digu, hain zuzen ere, Garazi Barriuso, UNICEFeko komunikazio arduradunak. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Esan dugu, hainbat eta hainbat pertsona iezean ari direla Ukrainatik, eta tantaka bada ere Euskal Herrira dagoeneko batzuk heltzen ari dira. Zuek kontaktuan zaudete beraiekin, zer moduz daude? UNICEFetik Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiekin harremanetan gagoz, batez ere, Euskal gizarteak eduki dauen esku zabaltasun eta laguntzeko nahi hori eskertu gura dugu, baina uste dugu nahita espada laguntza hori bideratzea modu koordinatu batean, elkarlanean, eta horregatik UNICEFetik ez dugu asistentziarik emoten hemen, baina koordinazio horretarako elkarlanean gabiltza Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiekin, eta baita be eman Euskal Autonomia Erkidegoan dagozan hezkuntza zentro eta udalekin hainbatek zorionez Ukrainako krisira bideratutako ekimenak antolatuko dituztelako. Gure lana egia da Ukrainan bertan eta Ukrainarekin mugakide direan herrialdeetan, Polonian, Hungarian, Moldavian, Rumanian dagoela. UNICEFen lehentasuna da batez ere Ukrainan bertan dagozan barne desplazatuak, ume eta familiak, eta Ukrainatik krisi egoera dela eta alde egin behar izan duten, ihes egin behar izan duten familia horrei erantzuna emotea. Oindala 8 urtetik gagoz bereziki lanean Ukrainian, baina oindala 25 urte jarri zan UNICEF Ukrainian, eta gaur egun egoera oso zaila badabe, 100 pertsonatik gora dagoz UNICEFen lankideak bertan Ukrainian lanean, eta hori da gure lehentasuna orain kaltetutako ume eta familiei babesa emotea. Izan ere, gerraren testu inguruan, ez da, bereziki kezkatzekoa da aurren egoera, baina baita ere haurdun dauden emakumeena, erditu berri duten emakume horien eta aur horien egoera, ez da, zein puntutan dira? UNICEFetik orain arte haurdun dagozan 5.000 emakumerentzako oinarrizko sendagaiak eta materialak banatu doguz Ukrainan, ume jaioberrientzako materialak eta euren behar izanak asebetetzeko hornigaiak bebai, baina zoritxarrez haurdun dagozan emakume eta ume gehiagoren gana iritsi behar gara. Horregaitik uste dugu nahita eskoa dela segurtasunez toki guztietara, batez be Ukrainan barne dagozan toki guztietara eta kaltetutako haurdun dagozan emakume guztien gana iritsi ahal izatea. Horretarako sarbide seguru bat eskatzen dugu UNICEFetik, jakin badakigu betiko moduan krisi eta gerra egoeretan haurdun dagozan emakumeak, bakarrik dagozan umeak, neskatoak, gaixorik dagozan umeak, ume jaioberriak,
desgaitasunak dekiezan umeak dira talde kalteberenak, eta hori esek lehenetxi gura doguz UNICEF-etik, eta aipatu dozun moduan, uste dugu azpiegitura zibilen kontrako erasoak amaitu egin behar direla, ospitalen aurkako erasoak ikusi doguz, eskolen kontrako erasoak, etxe bizitzen kontrako erasoak, ur eta saneamendu azpiegituren kontrako erasoak, eta horiek amaitzea nahitaezkoa dela uste dugu urdun dagozan emakumeak, ume jaio berriak babestu ahal izateko. Izan ere, esan dugu, ez da, gerraren testu inguru horretan zaila egiten dela osasun zerbitzuak eta segurtasun zerbitzu horiek bermatzea. Bai, alan da, komentau doan moduan, leku guztietara heltzea gero eta zailagoa da, krisi egoera dela eta krisi egoera violentzia areagotu egindalako azken egunotan, eta UNICEF-etik sarbide seguru bat, ume bakar bat ere, familia bakar bat ere, emakume bakar bat ere, atzean geratu ez adin, eta beharrezko hornigaiak banatu ahal izateko batez be, material kirurgikoa, material, ospitaletan behar direan sendagaiak, lehen sorrospenetarako kitak, horrek dira gurentzako, UNICEF-etik lehen esten doguzan banaketak, eta Ukrainian bertan leku askotara iristea gero eta zailagoa da, horregaitik segurtasuna bermatzea eskatzen dugu UNICEF-etik lehen sorrospenetarako eta sendagaiak batez ere, helarazi ahal izateko ospitaletara eta kaltetuta dagozan familien gana. Horixe beraz gaur gaurko ze UNICEF-en lana bertan Ukrainian, eskerrik asko Garazibarri oso gurekin izateagatik. Eskerrik asko zeuguri. Bien bitartean, Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak iragarri du gastu militarra handitu nahi duela eta era berean zergak jaisteko plan bat martxan jarri nahi duela. Izan ere, datozen urteetan, defentsarako aurrekontuan, barne produktu gordinaren 2% igo nahi du gastu militarra, NATOk eskatutakoaren arabera. Era berean, Ukrainaren inbasioaren ondorioi aurre egiteko zergen jaitzierak aurreikusi ditu eta horixe bera ministroen kontseiluak martxoaren 29an onartzea aurreikusten da. Jarraian Madrilera bertara goaz, bertan baitago Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria eta bat egingo dugu berarekin Madrildik datozen azken berriei heltzeko. Iñigo Aduriz, egunon, eguerdion? Egunon, eguerdion, entzamuz. Esan dugu, ez da, Pedro Sánchezek iragarri duela gastu militar hori handituko duela, datozen hilabeteetan, datozen urteetan. Era berean, Ukrainara armak bidaltzeko erabaki horren ondotik etorri zen nolabaiteko tirabira gobernukideen artean, Unidas Podemos eta PSOEren artean. Momentu honetan nola daude harremanak? Dagoeneko gaur goizean, hemen kongresuan izan ditugun prentsaurrekoetan, bai Unidas Podemosek eta baita gobernuaren bazkie izandako taldeek, adibidez CH Bilduk, Konpromisek eta Maspaisek, argi eta garbi adierazi dute hori defentsaren gastu hori igotzearen kontra egongo direla, eta azalduko direla. Beraz, beste behin, bi bazkide, hain zuzen PSOE eta Unidas Podemosen arteko harreman hori, ikututa gelditzen da, erabaki hauengatik, ze badirudi hori gudaren inguruan edo Ukrainiaren inbasioaren inguruan desberdintasunak dituztela, Unidas Podemosen aldetik eta batez ere Podemosen aldetik, Podemos alderdiaren aldetik, behin eta berriro diote arlo diplomatikoa defendatzen dutela eta ez armak bidaltzea. Eta badirudi ez direla hortik mugituko, ez? Ikusiko da orduan zer gertatzen den, izan ere talde horiek aurka izan zenolako pausoak ematen dituen Pedro Sánchezek aurrerantze, baina gaiz aldatuko dugu baita ere, izan ere azken egunotan beste berri bat heldu zaigu, eta horixe da hainbat alderdik, horien artean Euskal Herria Bilduk, RSek, baita ere Unidas Podemosek eta PSOEk, adostu egin dutela Elizaren sexu abusuak ikertzeko mekanismo bat, forma bat, zeintzuk dira zehetasun horiek? Printzipioz adostu dena izan da, Defensor del Pueblo instituzio horren aldetik egingo dela, egingo direla araketa horiek, ez? Eta hor batzorde bat irekiko dela, Angel Gabilondo buru izanik, eta batzorde horretan egingo direla ikerketa horiek, ez?
Gauza da, Unidas Podemosek eta beste alderdi batzuek eskatzen zutela parlamentuan egin behar zela batzorde hori, eta badirudi PSOEren aldetik konpromezu bat lortu dutela, behintzat kongresuak kontrol bat ezarri dezan batzorde horren inguruan. Ez da, egia da, ez dela oso ondo zehaztu, baina badirudi batzorde horietan sortzen diren deklarazioak eta ondorioak eta bar, gero kongresura etorriko liratekela, hemen erabaki gehiago hartzeko edo horren inguruan proposamenak eta bar aurkezteko, ez? Baina momentuz hori da dakiguna, ez? Angel Gabirondok zuzendutako batzorde bat izango dela, badirudi Elizak parte hartuko duela, eta momentuz alderdi gehienek, hain zuzen ere Voxek ezik, babestuko dutela edo babestu dutela. Eta bestalde, Auzitegi Konstituzionaletik beste berri bat, beste erabaki bat, hain zuzen ere Katalunian aintzindari izan zen alokairuak erregulatzeko lege hori 2020koa, horren zati batzuk bertan bera ustea erabaki duela, zertan gelditu da beraz azkenean? Bai, lege hori bertan bera utziko litzateke, eta hemen nabarmena dena da, estatu mailan bultzatu nahi den etxebizitza lege hori guztiz baldintzatuta dagoela auzitegiak hartu duen erabaki horrengatik, ez? Gogoratu beharra dago baita ere talka zegoela gobernuaren barruan PSOE eta Unidas Podemosen artean etxebizitza lege honen inguruan, hain zuzen ere alokairuen prezioen finkapenagatik, eta honek badirudi PSOEri arrazoia ematen diola, eta alokairu horien prezioak ez liratekela guztiz mugatuko, naiz eta hori gainontzeko alderdiek eta baita etxebizitzaren eskubidea defendatzen duten erakundeek eskatu, behin eta berriro eskatu duten alokairu horien prezioa finkatzea, ez? Hori nik uste dela ondorio nabarmenena. Ikusiko dugu baita ere ea zenola aldatzen den guztia. Oinua Duriz, eldiario.eseko kazetaria, eskerrik asko gurean izateagatik eta gako guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta gurera itzulita, garraiolarien bigarren greba eguna da gaurkoa, eta Bilboko portuan eta Nafarroan izan da eragin handiena. Aiara de Urreta lankideak emango ditu xehetazunak. Bigarren greba eguna dute garraio sektoreko langileek Euskal Herrian, bi elkarteek babestu dute garraioaren defentsarako Espainiako plataformak deitutako lanuztea. 3 sindikatuak eta Tradisna, Nafarroako garraio sektoreko patronetako batek. Bada gaur 3 deituta, kamioi karabana egin dute Galarretik Iruñara arte. Nafarroako gobernuari neurriak eskatzeko. Grebak hasiera apala izan duen arren eragina izan du portuetan. Besteak beste garraiolariek erregaiaren prezioa jaistea eskatzen dute. Izan ere salatu dutenez, prezioa jaisten ez bada ezin izango dute biziraun. Eske gaur egun, igo da, pandemiatik unaren 80 bat, eguneko 80 bat igo da. Eta orden, karo, horri kentu jozu etxeragan behar dugun soldata, gasolian bota behar dugu. Eta orden gaur egun, iaia hobeda, kamiona gelditzea, lanien nahitu baino. Eta hortaz da, gehien bat hortaz heldu de horre bapatian olako geldiketa, indugun geldiketa. Tarifak berritu beharra aldiro, ez? Ez dakigu zenbateraino garestituko den gasoila, eta orduan, ezinbestekoa ikustezan, garraioaren tarifak aldiro berritzea, 15 euro, hilabetero, batzuk astero esaten zuten. Atzo hasi zuten Euskal Herriko garraiolariek greba mugagabe hori eta grebaz gain mobilizazioak ere iragarri dituzte estilan hau.
Bai, hala da, Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko milaka garraiolarik greba mugagabea hasi dute erregaiaren etengabeko prezioaren igoera tarteko. 3 sindikatuak eta Tradisna Nafarroako garraiolarien elkarteak bat egin dute Espainiako garraioaren defentsarako plataformak deitutako lanuzte mugagabearekin, eta lanuzteaz gain mobilizazioak iragarri dituzte euskal garraiolariek, hala gaur bertan Iruñean eta asteazkenean Gasteizen protestak egingo dituzte administrazioei neurriak eskatzeko. Horrez gain, kaleratera gara, igoera energetikoak herritarrengan izan duen eragina ezagutzeko. Evidentemente ha hecho que la gente pues reposte mucho menos que antes. Antes venía la gente y lléname el tanque, ahora no, ahora échame 20 euros, échame 30 euros. Y en cuanto a la clientela, bueno, hemos recibido pues mucha crítica de parte de los clientes, pero bueno, como te comento hace rato, pues nosotros no tenemos la culpa del aumento del combustible. Creo que debería haber una campaña a fondo de por qué se está aumentando los combustibles y que la gente entienda que no somos los vendedores los que hemos provocado esta situación, sino que hay una situación de guerra, estamos viviendo un estado de guerra y bueno, es lógico que aumente, pero no somos nosotros los que están aumentando. Pues hombre, es una burrada lo que están haciendo. Al final tienen que entender que la gente que somos autónomos, tanto camioneros y demás, pues no se puede aguantar las subidas que están pegando. Jo, hombre, igoera izugarri handia izan da, eta, claro, soldatak igotzen ari ez direnez, pues, claro, gero eta txiroagoak izango gara danak. Penagarria da nire ustez, egoera jasan ezina izango da, bueno, izaten ari daia. Eta ez dakit nolakoa izango den etorkizuna, baina ez dut oso positibo ikusten dana. Pues con ver los recibos y llenar el coche, el depósito del coche, pues ya te estás dando cuenta que es una barbaridad. Parece que has hecho un delito cuando llenas el coche. Y en casa, pues bueno, pues puedes bajar 1 grado, 2 grados la temperatura si quieres ahorrar algo. Nabaria da igoera, osea, nabaria da, eta azken finean, pues, gu gaztea gara, joatea bidei bat egitea eta orain izatea pues igo dela asko. Ni adibidez, momentu honetan ez nago lanean, txikitxoarekin nagolako, baina nire zenarra adibidez, bai, lanera hori, kotxez autoz juten da, eta karo, eta berak, bai, igartzen du. Eta gaiz aldatuta, euskara modu bereziagoan, berezituagoan eskatuko da administrazioan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Zer gehiago dakigu esti? Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Publikoko hizkuntza eskakizunak arautuko dituen lege dekretu berria argitaratu du Eusko Jaurlaritzak. Lege horren arabera, lanpostuetako hizkuntza eskakizunak esleitzeko lanpostu horien funtzioak aztertzeaz gain, kontuan hartuko dira herritarrekin, erakundearen barruan eta beste erakunde batzuekin dauzkaten ahozko eta idatzizko harreman komunikatiboak. Horretarako behar den komunikazio azterketa egingo du erakunde bakoitzak. Oraindik puntu batzuk landu behar badituzte ere, testu berriak euskararen erabilaren normalizatzeko asmoa du eta asaltzen du helburua euskal sektore publikoak herritarrekiko harremanetan euskara eta gaztelania diskriminaziorik eragin gabe erabilia izatea bermatzea dela. Lanpostuaren ezaugarriaren araberako hizkuntza irizpideak are berezituagoak izango dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoan Eusko Jaurlaritzak argitaratuko duen lege dekretuaren arabera. Euskal sektore publikoak herritarrekiko harremanetan euskara eta gaztelania inolako diskriminaziorik eragin gabe erabilia ahal izatea bermatzea du helburu lege honek. Horretarako, herritarrekin erakundearen barruan eta beste erakunde batzuekin dauzkaten ahozko eta idatzizko harreman komunikatiboak kontuan hartuko dira behar den komunikazio azterketen bidez. Zentzu horretan, lanpostu bakoitzaren ezaugarrietan adierazi beharko da lan hori egingo dutenek herritarrekiko harremanik izango duten eta harreman hori ahozkoa, idatzizkoa edo mota bietakoa izango den. Hala, ahozkoa ohikoa den lanpostuetarako esaterako, eskatuko den gutxienekoa mintzameneko B2 maila izango da. Derrigortasun tasari eta indizeari dagokienez, ez da aldaketa esanguratsurik, eta beraz, euskaraz hartatzeko gai ez direnak kontratatzen jarraitu ahalko da. Dena den, lanpostu guztietan ez da hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharko. Hala egin behar ez denetan, euskararen ezagutza meritu moduan baloratuko da. Eta bestalde esti dagoeneko argitaratu da korrikaren lehen egunaren egitaragoa. Zer dakarre martxoaren 31 Amurrion?
Amurrioko AEKak iragarri duenez, egun osoan zehar izango dira ekitaldiak, bai lauterdietan hasiko den lasterketaren aurretik eta baita ostean ere. Hala nola Amurrioko txistulariak eta trikitilariak herriko kaleak girotzen arituko dira goiz-goizetik, arratsaldeko 3:00 aurrera aldatz elektrotxarangak hartuko ditu plazak, korrikaren hasiera heldu bitartean eta beranduago 6:00 aurrera gozategi, izate faltsua eta dupla taldeen kontzertuak izango dira. Eta gaitz aldatuta hezkuntza sistema osoan greba deialdia egin dute sindikatuek martxoaren 25-erako, hain zuzen ELA, LAB, Steilas eta Comisiones Obreras sindikatuek deitu dute grebara, hezkuntza legerako aurkeztutako zirriborroaren aurka daudela adierazteko. Aiara Deurreta. ELA, LAB, Steilas eta Comisiones Obreras sindikatuek agerraldia egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen zirriborrarekiko duten desadostasuna azaltzeko zein prozesu horretan eragiteko. Bada hezkuntza legeak jaso beharko lituzkeen edukiak aldarrikatu dituzte. Besteak beste hezkuntza lege propioa, publiko ardatz izatea eta segregazioari aurre egiteko neurriak edukitzea. Oinarri hauek bete beharko dituzte diru publikoa jasotzen duten eskola guztiek. Ituntze sistema unibertsalarekin bukatuz. Diru publikoaren parte hartze eta kontrol publikorako mekanismoak lehentasunez ezarri behar dira. Horrez gain sindikatuek salatu dute, euren eskariak ez direla aintzat hartu Eusko Jaurlaritzak eragileen proposamenak kontuan hartu direla esan arren. Hori, guk ez dugula hola bizi. Horiek horrela, publikoa, euskalduna eta propioa lelopean manifestazioak deitu dituzte. Sindikatuek martxoaren 18an eta 28an elkarretaratzeak egingo dituzte. Gasteizko Legebiltzarraren atarian eta martxoaren 25an grebara deitu dute. Gure hezkuntzaren etorkizunean langileok zer esan handia dugula uste dugulako, datorren asteotarako eta Legebiltzarrean emango diren bozketei begira, hemen gaur gauden sindikatuok mobilizazioak deitzeko erabakia hartu dugu. Hemen besteak beste intziditzea du helburu, hortaz bilera baten bidez edo gaur hemen publiko egiten ditugun aldarrikapen hauen bitartez zirriborro horretan txertatu ahalko balira, hori da gure helburua, izan bilera bitartez, izan eragina duelako gaur hemen aurkezten duguna. Akordio zirriborro hori ez aigula gustatzen. Orduan ikusiko dugu zer datorren, baina behintzat guk nahi dugu indarra horretan egin, langile hone hitza eta aldarrikapenak jasotzeko. Eta kulturalorrean Bilbao Poesiaren 23. edizioa dagoeneko martxan da. Bilboko udalak gaurtik aurrera Bidebarrietako liburutegiko areto nagusia eszenatoki bihurtuko du. Bueltan da Bilbok poesiarekin urtero egiten duen topaketa. Jaialdiak tokiko, estatuko eta nazioarteko poetak ekarriko ditu hiriburura. Horien artean Ida Vitale poeta nabarmentzen da, poesia hispanoamerikarren erreferentzia. Martxoaren 21ean 98 urteko poetak elkarrizketa bat izango du Bernardo Atzaga idazlearekin Bidebarrietako liburutegiko areto nagusian. 9 egun horietan zehar Bidebarrietako liburutegiko ekitaldi aretoa izango da agertoki nagusia eta poesia erabateko protagonista. Zeharkaldiak izango da aurtengo leloa eta bidaiak zentzu zabalean ekimenaren aria. Martxoaren 15ean hasi eta 24an amaituko da. Aurten ere Blas de Otero poetaren jaiotzaren urteurrenarekin batera hasiko da jaialdia eta merezitako omenaldia egingo dio. Gainera Bilbao Poesiak Mario Benedetti omenduko du proposamen berezi batekin. Programatutako ekitaldiak doakoak dira bi izan ezik. Cristina Rosenbingeren kontzertua martxoaren 19ean eta Alberto San Juan aktorea protagonista duen Mario Benedettiren omenezko errezitaldia martxoaren 22an. Sarrerak 5 eurotan daude salgai Kultura Bilbao webgunean. Eta gogoratu, bihar asteazkena hitzordu baduzuela hemen, 11 telebistan, Nafarreguei saioarekin. Deierrin barren amurgilduko zarete biharkoan, Jasmin Mansriren eskutik. Hemen aurrerapen bat eta segituan gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurekin izango dugu Elena Ruiz de Azua Zaporeak elkarteko kidearekin. Orain arte.
Pues hemen gaude Baku Barriku Pelen tailerrean, eta hemen normalan lan egiten du nire aitak, baino proiektua gaude biak lan egiten. Ados? Proiektua da materialak berrerabiltzeko proiektu bat. Egokitutako haragi jale hutsak gara, oralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen. Murugarrenen gaude, Lizarraldean, Deierri baiaran eta hori. Herri txikia da, baina, bueno, ez dago ez taberna ez ezer, baina jarri genuen sagardotegia. Sagardotegia? Bai. Nola du izena? Aldaiondo sagardotegia. Pixka bat hemengo toponimia berreskuratu sartu genuen bideska honen izena eta jarri genuen sagardotegiari hori. Orain gauero ibiltzen nahi, bide ilun eta desolatu eta... Hau txiritinga da. Txiritinga? Txiritinga. Zer da txiritinga? Garagardotegi bat eta hamburgueseria bat. Ikaragarri, handitzen ari zait baina, baterez nau arduratzen horrek, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki britzen, azken finean bizina izenaren seinale. Hemen ondu zen bataia bat, ondu zen ekainan ezakiz urtetan. Eta hemen egiten da ospakizun bat, antzerki bat, hori horren rekreazio bat. Etorkizuneko giza seme perfektua. Adene galdetzen didate. Sekula nondik gatozen. Jaio ginen etxe xume baten, itxasua navegaten, lau seme alaba amatxokazi gintuen. Aldatu zaigu herria, politxa berar peija, zilborari beira, beti da bila gintarilla. Ezagutu dut portua, antxoaz ganez jarrua, orain Marianito eta postureua, gaztiak doia ziezi, amen ezin leike bizi. Neguak luziak, botzioak daukausotik. Iaka nobe baten borrokak oitzen, zerbeza aparkadari bakeatzen. Edan daigun bizitza, epelu baino lehen, tezaztu sekula nondik gatozen.
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Elena Ruiz de Azua, Zaporeak elkarteko komunikazio arduraduna da bera. Eguerdion eta ongi etorria. Kaixo, eguerdion, mila esker. Azken asteotan zentralitate handia hartu dute Ukrainatik datozen errefuxiatu horiek, baina era berean bestelako berriak ere heldu zaizkigu gurean, esaterako Bidasoa ibaian pertsona bat desagertu egin dela, edota baita ere Melillako esian gertatzen ari den hori, erabateko trataera desberdina jasotzen. Nola jasotzen ari zarete gertatzen ari den guzti hau? Bai, azkenean pixkat, hauek dira adibide batzuk, ez azkenean Ukrainiako konfliktua eta gerra noski oso garrantzitsua da eta zehoz egin behar dugu eta lagundu behar dugu hortan, noski baietz, baina egia da, gero, Melillan edo Bidasoan gertatzen ari diren gauzak, beste adibide batzuk dian, daramatzagula ja zakizen bat urte gauza hauek jasatzen eta bizitzen, eta ja ez dira berriak, iragarkiak ikusten baldi baitugu edo egunkariak dira, gauza hauek ez dugu mailan jartzen ez da, ez dugu honi buruz ziten, orduan, pixkat uzten du edo, azaltzen du nolako sistema razista batian edo bizitzen gehan, azkenean garrantzi asko ematen diogu gauz bati, eta beste batzuei ez diogu hainbesteko garrantzia ematen edo. Zaporeak elkartea lanean ari da, duela urte batzuetatik ona, irabazi asmorik gabeko elkartea zarete, eta Europara iristen diren errefuxiatuei janari duina eskaintzeko lanean ari zarete, ezta? Zergaitik janaria? Bai, bi gauzen gatik izan litzateke igual, ez? Azkenean, pentsatzen dugu, eta horrela dago jasota baita ere, elikagai duin bat izateko eskubide bada, orduan eskubide hori izan behar dute pertsona guztiak eta aukera izan behar dute, eta instituzioak edo estatuak ez baldin badute hori egiten, norbait egin behar du, orduan elkarteak sartzen dira, ez da gero, zergatik janariaekin sartu zen elkarte hau, bazkenean Euskal Herrian gastronomikoki kultura oso handia dago, eta justo sortu zutenak edia adituak, baina oso ondo manejatzen dian sukaldean tala, orduan esan zuten, bitu, dazkagu bi gauza hauek ez, eta orduan lotzen ditugu, eta Zaporeak elkartea sartzen dugu, eta elikadura duin baten aldeko borroka edo egiten dugu. Noiz eta nola sortu zen elkartea? 2015ean, 2016ean gutxi gora bera justu izan zen, Mediterraneoan, Grezian egon zenean errefuxiatuen krisi hori, izan zela oso famatua, orduan hor hasi izan berez ja formatzen ondo eta gerozta handiago egiten, 2015-2016ean. Eta ordutik ona, jarraitu duzue lan horretan, azken asteotan ere jarraitu duzue, janaria biltzen, Lesboseko Greziako irla horretarako errefuxiatu gune horretan daudenentzat janaria biltzen, ez da? Zein da horien egoera, euren egoera gaur-gaurkoz? Lesbosen, oso txarra, azkenean, 2016ean pixkat sortu zen krisia, beret lehenotik haizian egigatzen, baina medioak tola, 2016ean, 2015ean jarri zuten, ez gero, 2016ean Europar Batasuna Turkiarekin egin zuen hitzarmen hori, orduan, ez zuen uzten Greziatik, Turkiatik jutia jendia, orduan, Grezian oraintxe bertan zein den egoera, egia esan ez da aldatu, edo behintzat ez da hobetu, hau da, igual aldatu da, baina okerro. Esan nahi dut, adibidez, errefuxiatu kanpuak, ez dakate, COVID-arekin tola ez dakate eskubiderik ateratzeko mugimendu eskubide hori ez dakate, eta ez dakate urberorik, ez dakate eskolarako juteko aurkerarik, orduan, egoera supertxarra, gaina ez da honi buruz hitz egiten, orduan jendea azten nahi geha, eta jendea ez badu honi buruz hitz egiten, gero politikariak edo ez ere ez dakate mailan jartzen eta ez du ezer ez aldatzen. Aipatu duzu ez da dagoeneko ia ez zaizkigula heltzen horri buruzko berririk, baina gaur egun 2000 errefuxiatutik gora daudela errefuxiatu gune horretan, gainera gogoratu ezagun zute batek ere zuntzitu zuela aurrekoak, eta zan duzun bezala baldintza oso kaskarretan bizi direla oraindik orain. Bai, azkenean, 2020an izan zen uste iraian, Moria zegon, zela Europako ia kanpurik handiena, zekan uste 7.000 pertsonentzako lekua, baina 20.000 pertsona baino gehiago bizizean, orduan karo imaginatu hori ez. Gero gainea, juntzea zure txetikan, egin dezu bidai osoa, txaluparekin iritsizea, ez du Frontex hartu, jazaude Lesbosen Moriako kanpamenduan eta saiatzen nahi zea zure burokrazia guztia egiten tola, eta bapatian sua zen da, orduan,
kanpomundu guztia erretzen da, ezerrez gabe gelditzen zea, eta inork ez du ezerrez egiten, soilik elkarteak eta herria bintzat, ez? Instituzioak eta estatuak ez dute ezerrez egiten, orduan, kanpu berri bat sortzen da, karatepe dena, orain dagona, baina, hoxe, geroz da restriktiboagoa, ez dazka baliabideak, ez da onurak, ez ezerrez, orduan, geroz da gauza gertatzen nahi dira, baina aldaketak ez daude, inork ez du inongo akziorik egiten edo. Testu inguruan jartzeko, behintzat dagoeneko irudirik edatzen zaizkigulako, ez? Nolakoa da errefuxiatu gune hori, batzuetan ere espetxe batekin konparatzera heldu delako? Bai, azkenean, hoxe, karo, pentsan dugunean errefuxiatu kanpu batez, izain barko litzateke soilik behin-behineko leku bat bizitzeko ez, nun pertsona horiek daude beraien burokrazia eta beraien asiloa eskatzen, eta hor bitartean hor daude bizitzen, baina gero errikia da, juten geanean daudela, hoxe, baiak antzekoak edo kontzertinak edo, sarrerak dazkate poliziaz beterik, baimena behar dezu ateratzeko, ezin dezu egun guztian zehar ezin ze atera, ez dakazu hoxe eskubiderik ez ikastolara juteko, edo ateratzeko soilik paseo bat hartzeko, ez dakazu komunak ez dira ezagutzen dugun bezalak, ez dakate urberoa edo ez dakit, gainean orain negua pasadenean ez, ez dira soilik denda kanpainetan bizi, baina daude karpantzeko batzuk, plastikozkoak diela baita ere, orduan, bai neguan, bai udaran, temperaturak jasain zinak dira hor, eta ez dakate ezin dute hoxe zurik egin edo elektrizitatea, orduan, beraien artean, hasten dira pixkat, txantxuio batzuk egiten ez, azkenean negua da, hotza dakate, orduan, sua egin behar dute, orduan, saiatzen dira txantxuio egiten pixkat kablekin, jakinez ala ere arriskua daudela sute bat egiten, baina karo dago, edo sute bat egin, edo hotza pasa, eta igual dazkazu seme alabak eta orduan zeo zer egin behar dezu ez. Orduan, aigea, daudeo, estatuak edo instituzioak aidea jartzen pertsona hui egoera batean, guztiz jasa ezina dela. Aipatu duzu, ez da hotz handia pasatzen dutela batez ere neguan, eta zaporeak elkartetik behin-behinean noiz baite, egin duzue baita ere ez, arropa, zapatak eta maindire eta jostailu bilketak ez, janaria zagain. Bai, azkenean hoixen gu sukaldean, egunero 200 otordu egiten ditugu, orduan, hortako elikagaiak behar ditugu, horregatik egiten ditugu beti bilketak Euskal Herrian tala ez, baina gero gustatzen zaigu pixkat, segun ze beharrak dauden, pixkat beharroi arabera beste gauz bat egin, orduan, hor Grezian dakagu koordinatzailearekin, eta baita ere gero hor dazkagun beste elkartekin erlazio edo harreman horiek esaten digute, negua etortzen denean, bitu ez dakate oinetakorik edo ez dakate txamarrik edo justo gu gabonak ospatzen ditugu, baina ez dakit igual puntu momentu batean ez dakate umerik, ez dakate jostailurik, orduan, gu eskatzen ditugu hemen jakinez, behar hori dagoela hor, eta nola baiteko konponketa hori egin dezakegula hemendikan, beti gizartea oso ondo erantzun duelako behintza zaporekin. Nola egiten du lan elkarteak? Suposatzen dugu hemen Euskal Herrian egiten dituzuela bilketak, egiten duzuela janaria, gero ara bidaltzeko eta han nola egiten duzuela? Zein da prozesua? Bitu, hemen, adibidez, janari bilketa bat sortzen dugu, egiten dugu ez, duela gainea justo duela 2 aste egin ditugu Donostin eta Irunen tala. Orduan, janari bilketa hori egiten dugu, Euskal Herriko gizartea edo herria ematen dizkigu gauzak, beti izaten diela, no pereceraz, ez azkenean, gero, bidali behar ditugulako, orduan, ez dakit arroza, pasta, olioa, gauza hauek jasotzen ditugu, gero eramaten ditugu Donostin dakagun, Martutenen dakagun pultegi batera, hor Bolondresekin baita ere antolatzen dugu janaria, paletetan tala, orduan, kontainerrean montatzen dugu, eta kontainer hori gero juten da Greziara izan leike lurratik, kamion batekin, edo bestela itxasontziarekin, hori dela, gauza da, kamioiarekin diela aste bat, gutxi gora bera, eta itxasontziz diela 3 aste, orduan, pixkat horrekin kontuan atzuz, ez? Gero, Greziara iristen da, Lesbosera, eta hor, sukaldeko bolondresak ateratzen dute gauzak, beraien biltegi txikian antolatzen dute baita ere, eta hor, esaten dute, bitu, aste honetan, sukaldetuko dugu egun bati handilistak, urrengoan txitsirioak, urrengoan pasta, orduan, pixkat hori antolatzen dute, eta juten di ateratzen janaria, gero hor sukaldean sukaldatzeko
bai, horlako gauz pixkat. Ezinezkoa izango litzateke guzti hau voluntario sare erraldoi bati ez balitz, ez? Bai, azkenean beti esaten dugu zaporearen arima bolondresak diela. Azkenean, ni bulegoan nago eta gero Grezian daude sukaldeteriak, eta hola, ez? Baina bolondresa hori ez baldin badaude, azkenean ez dago ez da ni igual pasta edo arroza eman nahi dut, baina ez baldin badago inork supermerkatuan hartzen duna, eta gero zaporeari ematen diona, eta antolakuntza hortan parte hartzen duna, ezingo genuke ez, gero guzti hau bidaia egin, gainera baita ere sukaldean, Lesboseko sukaldean, dazkagu bai euskal bolondresak, baita migratzeak edo errefuxiatuak orduan, baita ere harreman hauei esker da gero gu baita ere gure sukaldea pizkat adaptatzen degula errefuxiatu kanpoetan dauden baita ere beharrei edo gustoei. Nola hartu dute beraz proiektua bertan daudenek, errefuxiatuek? Zer dioten, nola da ez, janaria banatzeko momentu hori? Bai, azkenean ondo ez, justo baina banatketa momentu hori da pizkat harremana egiten dugu momentua, egia da, hasieran sartzen ginela kanpura eta hor ematen genula janaria, gero gobernuak edo kanpamentuaren presidentea edo ez ziguten ja uzten sartzen, orduan karo hor pixkat oztopo bat ikusiko nun, baina orain aurkitu dugu leku bat kanpoaren kanpoan nun ematen dugun, eta hor, karo, oso interesgarria da, azkenean Euskal Herrikoak ikusten dugulako zendulako egoera dela, benetako egoera, azkenean egunero egoten zea pertsona horiekin, etortzen dira, irribarre bat, zemoguz, gaur, pizkat hitz egiten dugu ez, orduan, Euskal Herrikoak ikusten dugu zendulako egoera dan, eta baita ere erabilgarria da, edo oso ondo dago azkenean, segimendu antzeko bat egiten dugulako ez, eguneroko eta osu honetan ikusten dezakegu babitu, ez dakit, konfinamentuarekin edo COVID-arekin zendulako osasun mentala nola daude, edo babitu eske hau dia bere paperak urte bat daramatza eta umea hola dago orduan oso erabilgarria da gero gu baita ere hemen gauza hauek kontatzea pixkat mahai gainean jartzeko ez eta politikoek baita ere honi buruz jakiteko. Beraien kezkak eta beharrak plazaratzen dizkizuete, ez dakite zerbait kontatu dizuetan azken hilabeteotan. Azkenean beti da, pixkat beti berdina da, ez, askok daramatzate ez dakitzen bat hilabete edo urte, ez da ezer ez aldatzen ari, askok dakate el double rejection dela como bigarren negatiba, o bigarren ezezkoa beraien paperei, orduan deportazio egin behar dute, baina inork ez dago ezer ez egiten ari, orduan, gero pertsona bakoitza beraien bizitza edo beraien egoera pribatua dazkate ez, baina pixkat guztien, zeo zer dakate komunian dela burokrazia edo paperoiek oso zailak diela mantentzen, gainea gero zailtaizun gehiago jartzen nahi dira bai Europar Batasuna eta hola, orduan askok beraien nekatuta daude, baina oso polita da baidare ikustea beraien arteko antolakuntza edo resilientzia hori dakatela ez, azkenean, igual daramatzate urte bat, eta beraien artean antolatzen dira, lortu dugu guk, azkenean beraien artean lortzen dute baitare elkarte batzuekin lan egitea, edo bolondresa orduan oso polita da nola beraien artean harreman horiek egiten dute eta nola antolatzen dian. Epe luzerako irudikatzen dute euren burua bertan? Bai, desgrazialki, azkenean askok, eske, jadara matzatzunean hainbeste, pentsa edezu, igual hilabete batian, baina gero egia eta errealitatea da, inork ez dela ezer ez egiten ari, eta ez du soilik elkarteak laguntzen dute ez beste, hau berez gure zaporeak egiten duen papera edo beste elkarteak egiten dut papera, berez instituzioak edo elkarteak egin baztuten orduan, beraiek badakite eta ikusten duten zein den egoera eta asko dara matzate orduan pixkat, nahiko errealitatea ikusten dute eta orduan. Lehen aipatu dugu, zen nolako garrantzia duten voluntarioek. Parte hartzea euskal gizartean nolakoa da? Hoi super eskertuta gaude azkenean, zaporeak bintzat, beti zehozer eskatzen dunean edo ezakit kanpaina bat astetegunean edo laguntza eskatzen dugunean, beti gaude jendea jasaten ditugu deiak, esaten aizue, non egongo zeate dazkat, ezakit hoxe, post txamarraen, ezakit mantan hostailuak, nola eraman dezaket edo nola lagundu dezakegu pilo bat, orduan, adibidez oraintxe bertan, Ukrainerekin guk ez dugu ezer ez egiten ari, Grezian egoera oso kritikoa delako eta guk ez dakagu kontakturik Ukrainean, baina jende pilo bat dago, nola lagundu,
berez, gure ustez, Euskal Herriko gizartea oso elkartasuna daka eta beti laguntzeko prest dago. Bestelako ekimenak ere aurrera atera dituzu, Zaporeak elkartetik, esaterako elkartasun kontzertuak, ezta? Otsailean ospatu zenuten, Iruñean, nola izan zen ora? Bai, azkenean, leheno Zaporeak ekitaldi asko egiten genitun ez, baina egia da gero COVID-a etorri zela eta pixkatoi gelditu genigun, azkenean, ezin zelako ez orduan, orain konturatu geha, jendea gogot dazkala, zeo zeritea, beraien altean elkartzeko, eta elkartzen dienean baita ere, indar horrekin pixkat laguntzea orduan, justo Iruñen egin genuen kontzertio solidario hori, eta superpolita izan zen, bi taldeekin, gaina bi talde hauek beti daude laguntzeko prest, bandada eta musutrok dira superonak, eta beti laguntzeko prest, orduan oso giro polita sortu zen, azkenean pixkat guztio ginen txalupa berdinean ez, nahi genuen berdin orduan oso giro polita sortzen da, eta baita ere gu hori jakitea eta ikustea indarrak ematen digu baita ere berriro jarraitzeko horrela egiten. Lanean jarraitzeko izan ere bada zer egin, ezta, berri latzak ere jarraitzen dute etortzen, esaterako martxoaren hasieran Greziako kostako guardak 6 gorpu aurkitu zituzten Lesboseko kostalde horretan, baina eta berriro errepikatzen den irudilazgarriak, zeren isla da? Bai, azkenian, 6 gorpu aurkitu zituzten, baina hoi Lesbosen, adibidez, Aitamarikoek, baita ere Euskal Herriko Salbamento Maritimoek, egunero jartzen dute itsasoan daudela eta ez dakizen bat txalupa edo patera daudela horre iesika eta inork ez dituztela laguntzen, adibidez bakigu ez, gainea nola lan egiten duten mafiak, ematen dute txalupa, ez dakate gasoil edo gasolina behar dena, orduan gero hor galditzen dira eta gero gainea Frontex dago baita ere ez dela Europar Batasuneko itxasoaren polizia gutxi gara ez esateko. Eta karo, orduan, beraiek ez egiten dute ezerrez edo soilik daudenean uartera iristen asko hartzen dituzte eta bueltatzen dituzte, guztiz ilegala dela eta frogatuta dago, argazkiak daude, bideoak daude eta gero migrante propioak baita ere esaten dute gauza hauek ez orduan. Karo, beti gertatzen nahi da eta naiz eta argazkiak ikusi edo naiz eta jakin ez da ezer aldatzen ari orduan, hau pixkat ez dakit, triste jartzen gaitu edo ez dakigu oso ondo nola frustratzen gaitu ez azkenean, naiz eta gu kontau eta jendeari esan ez da ezer aldatzen ari eta jendea egunero pasatzen ari da fronterak, itxasokoak eta egunero hitzen ari da. Azkenean Mediterraneon esaten dela, hilerri handiena da, hor gerozta egunero. Gurean ere ikusten ditugu horrelakoak, ez talen komentatu dugu, Bidasoa ibaian desagertu dela pertsona bat, berriki, hainbat eta hainbat migrante daude hor baita ere Irunen ez atzera ez aurrera. Nola baloratzen duzu instituzioen erantzuna? Ez dago erantzunik, orduan ikuste hori dela adibidea ez. Ez badute ezer ez egiten, hori zer esan nahi daka, justo martxoaren 20-21 batean usteet arrazakeriaren kontrako eguna da, eta justo Irunen eta Beoian egingo da martxa bat pixkat hau esaten ez, fronteretan, gaina Espainia justo dago pixkat bilekutan ez, azkenean Frantziarekin dakagu frontera, iparraldeko frontera, eta guri bueltatzen digute ez, eta gero baita ere, Melillan, la frontera sur, guk Espainiak geha orain bertan aigeanak denbora guztian bueltatzen, orduan, zergatik pertsona batzuk pasa daitezke txuria dielako eta beste pertsona batzuk beltzak edo musulmanak edo ez dielako gu bezalakoak ezin dia pasa orduan hori, erregatik ero 20 usten dela martxa dago pixkat honen aurka eta baita ere azaltzeko ez eta mundura esateko aizu ze egin behar dugu. Azkenean gizartea eta herria airea manifestatzen hauen kontra, baina gero politikariak ez baldin badute ezer ez egiten, ezin da ezer ez aldatu. Gainera, beroan egiten diren itzulketa horiek legez kanpokoak omen dira eta giza eskubideen aurkakoak, noski? Bai, guzti, gainera oseske guztiz, eta gero daude argazki askoek ikusten diela nola Melillan haidia pertsonak baia hori saltatzen ez dagatela ezerrez, soilik gantxo antzeko batzuk baia hori eskalatzeko eta gero polizia esaten du, jotzen dizkie eta esaten dela beraiek haidiela borrokatzen, eta argazkiak gero ikustean ikusten dugu ez, orduan kontu asko izan behar dugu honekin, azkenean diskurtso hau ezin dugu jarraitu entzuten eta ezin dugu, ezin da espazioetan egon, ez? Diskurtso hau guztiz
jasaezina da eta guztiz ilegala gainea. Eta ere, aipatu beharrezkoa da ez, zergaitik ihes egiten duten beraien herrietatik edo herrialdetatik hainbat eta hainbat pertsona ez, eta horien muinean askotan dagoela gure garapen eredua, ez da? Bai, azkenean, karo, egia da, pertsona guztia dakala eskubidea bere etxetik juteko eta beste futuro beto bat izateko eta bilatzeko ez, baina karo, pentsau behar duguna da, pertsona hori iesika dagola, bere etxean arriskua sertintzen nahi dagola edo ez dagola seguru. Orduan, zergatik, zendolako deuda historikoa dakagu guk okzidente bezala ez, Hegoarekin, Amerika Latinarekin adibidez, edo Afrikako herrialde askoekin. Azkenean ezin geha soilik esan aitzubitu, hauek gerran daude, guazen batzuk pasatzea eta horiekin lan egitea ez zergatik handaude hauek ies egiten. Normalean jendea ez nahi du bere etxetik anjun, orduan zergatik ies egiten eta zendolako hori deuda historikoa dakagu guk herrialde hauekin. Azkenean baita ere pixkat atzera pentsatu behar dugu eta hori pixkat landu edo ez dakit baita ere instituzioak eta diskurtsoak pixkat horrekin kontuz izan. Eta bien bitartean milaka pertsonei ezinbestekoa zaie, gobernuz kanpoko erakundek egiten duzuen lana. Zaporeak elkartearekin nola egin daiteke bat esaterako? Gu bi bolondrez dazkagu ez, izan leke bat de Grezian, justo hoxe sukaldean, hilabetero bidaltzen ditugula 4 pertsona, gutxi gora bera hor sukaldean sukaldatzen laguntzeko, gero egoera pixkat ezagutzeko eta baita ere errefuxiatuekin harreman hori egiteko eta sarea egiteko ez oso interesgarria delako. Eta gero baita ere, hemen Euskal Herrian ekitaldiak egiten ditugunean bilketak ez dakize, hor baita ere gu bolondresak behar ditugu azkenean, ezin dugu nik eta nire lankidea Alex edo ez dakit norekin ez, guk biok bakarrik egin bilketa ezin dugu orduan, horregatik super garrantzitsua da guretzat baita ere Euskal Herrian ere bolondresak izatia. Elena Ruiz de Azua, Zaporek elkarteko komunikazio arduraduna, eskerrik asko gaurkoan gurera etortzeagatik. Mi esker zuei baita ere eta pixkat azaltzen usteagatik. Horrengo arte bai. Eta tarte bat eta solasaldiari egingo digu. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Beno, Odei Magoa Odei Domingo da. Egitan txikitatik magiara afizionatu zen mutila eta, orain pertsonei bezala Odei Magoa agertu da. Egitan pertsonaia dela, nigandik oso urrun dagoen, zortez, urrun dagoen pertsona da. Eta, beti ongi pasaraztean, publikoak ongi pasaraztean nahi duen artista, esango du, ez asko gustatzen artista, baina, artista da, bai. Magoa izateko grina jaio zen 6 urten ditula, ni oporretan nengoen nire ama eta aitarekin, eta mago bat zegoen hotelean, gozatxoak egiten, voluntario bezala, voluntario bat behar zuen, eta nik esku altzatu. Orduan, atera nintzen, negarrez gu nintzen gero lo egitea, oso gaizki pasan nun, baina urrengo goizean esan nun hitz magiko hori edo esaldi magiko hori, mago izan nahi dut. Eta, hortxe anekdota bezala gelditu zen, baina azkenean urteekin ikusi zen, bai, egia zala. Beno, ikuskizun bat sortzeko prozesua beti desberdina da. Segun ze ikuskizun, ze formatutakoa, ze egin nahi dezun. Normalan gure ikuskizun handiek urte eta erdiko prozesua dakate edo, beti kombinazioan, biran gaude beste gauza batzukin, beste gauza batzukin behar dira, hortaz ez gaude beti egun osua kreazio lanetan edo sortze prozesu horretan. Baina, normalean urte bateko prozesua bai dakate, zen guk nahi duguna da, erritmo asko dakan ikuskizun bat sortu, publikoentzako ideia berritzaileak aurkeztu, orduan horren informazioa bilatu, prestatu, fabrikatu batzutan eta gauza horiek askotan dilatu egite dute prozesu hori. Guk ikuskizun desberdina ditugu, formatu desberdinetakoak, txikitik, handira, erdikoak, jarduera ezigarriak ditugu eskolentzat, baita eskolentzat esklusiboak dienak eta beraien ahalmenetara edo pentsauta daudenak eskola batean egin izateko. Eta gero magia tailerrak esan bezala, pixka saiatzen gara publiko guztietara iristen, beti ideia berritzaileekin, ideia desberdinekin.
galdera ona. Mago batek behar duena da, lehenengo ilusionatzeko gogoa. Hau da, gure disiplinaren gauza desberdinena sorpresa. Guk dantza ikusi izakegu eta harritu gaitezke musika entzun eta bikaina antzerkia ikusi. Baina magian dago sorpresa puntu hori, azkenean jendeak pixkat engantzatu ditu duna. Hortaz, gogoa izan behar dugu hori demostratzeko, publikoarekin empatizatu behar dugu, askotan publikoak ez du magia ikusi nahi zen uste du, etorriko dela pertsonai bat, gu baino azkarrago sentiaraztea eta gu pixkat, espresatzea edo pixkat esatea, zuk hau ez dakizu egiten. Askotan ez da magoaren intentzioa, baina bai publikoak horrela jasotzen du, bai pertsonaiagatik, gidoiagatik edo eta interakzio kontuagatik. Orduan, magiak modernizazioa behar du. Bai errepertorioetan, bai kontaktu horretan. Hortaz, mago izateko gaur egun behar duguna, nik uste dela errepertorio bat bilatu, publikoaren zaten zerbait desberdina izatea, eta ez beti usoa, untxia, zapia eta soka. Publikoaren konektatu, baina ez bakarrik sorpresatik, baizik eta pertsonai bat sortu, edo eta aurkezpen bat sortu, horrelako zerbait. Eta beti ikasteko gogoa izan. Azkenean magiak modernizazio behar dela esaten dut, hortaz guk modernizatu behar geha, askotan ez da erraxa, hortaz jun behar geha bai ikasten, bai bilatzen nola egin dezakegu, abidez batzutan betiko magia, baino gaur egungoko erara. Kalean mugikorrak erabiltzen baldin baitugu eta danok Spotify baldin badakagu poltsikoan, gaur egun estenatokin horrelako gauzekin ere magia egin dezakegu, zergaitik ez. Agian gaur egun kaiola bat estenatokin izatea ja gauza, pixkat, prehistorikoa da, gehienek ja kaiola bat ez dakagu etxean, orduan, eraldatu behar geha, pixkat. Ni beti kontatzet, ni txikian nintzela magia handiak egin nahi nituen, tamaina handitakoak, zailtasun handitakoak, eta 13-14 urterekin ja desagertu egin nintzen eszenatoki batean, baina ez zen magia izan, torpezia izan zen. Gu joan ginen herri batera antzoki, areto txikitsu bat zen, eta eszenatokia txikia zen, orduan, handik eta paino moduko bat egin zuten pixkat zabalagoa izateko, pixkat fondo gehiago izateko. Orduan, tarima batzuk jarri zituzten, baino ezin zean pixatu, bakarrik irudia zen. Erdian jarrita zuen eta tabloi batzu ziren, hortaz zualde batean jartzen baldin bazinen, tabloia. Orduan, horrez jarrita, bikain, ez naiz jarriko. Ikuskizun hasita 3 minutura alde batean junto, magoa desagertu egin zen, jendeak barre egin zuen, eta, ni igo nintzen, ikomosina, venga, jarraituko dugu, baina nire lehenengo desagerpena hor 14-15 urte egin zen bai. Azten jarraitzea, beti, helburua beti, gauza berriak sortze dira, gauza harrigarriagoak, desberdinagoak, eta hortxe gabiltza ikuskizun berri batekin proiektuan, hemendik gutxira estretuko duguna, eta saiatzen alik eta leku gehienetara juten, publikoak gure lana ikusi alizateko, eta ezagutzen ez gaitunak ezagutu alizateko, pixkanaka. Zorteon proiektu berri guztietan, eta mila esker. Mila esker zuei. Biluztu ginen anatan edonok baleki zenbat ero eta gero zenbat ero gutxi zenbat ero eta gero
zenbat bero gutxi. Arropa kendu nahi eta azala erantzi berriz biluzterako galtzerdiak utzi. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu, alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Izan dugun elkarrizketari jarraituta, gogoratu Zaporeak elkarteko kide bat izan dugula hemen, eta refuxiatuak izan ditugula izpide, horrekin hitz egiten jarraituko dugu, horren gainean, izan ere, azken asteotan, eta normala denez, Ukrainako iheslarietan jarri da fokua, baina era berean beste hainbat berri ere jaso ditugu, migratzaileei dagokionean, esaterako Bidasoa ibaian pertsona bat desagertu egin dela, eta gainera baita ere, Meliako esiko irudiak ere heldu zaizkigu, erabateko guztiz desberdina den trataera bat jasotzen. Nola ikusten ari zarete egoera, zeren isla da guzti hori? Bueno, nik uste oso tratu desberdina ematen zaiola eta nahiko harrigarria da, ez da batetik Ukrainan inbazioa eta gerra gertatu da, noski, eta orain migrazio erraldoi bat dago, orain entzun dut Nazio Batuen erakundetik 3 milioitik gora direla ja gerratik iesi doazenak, eta normala da horrek fokalizatzea, baina desberdintasuna dago portaeran da tratuan, ez da? Horti datozen migratzaile guztiei estatus berezi bat eman zaie, eta bere halako papelak eta arreta ematen zaie, eta oso ondo dago. Baina tartean, zuk ondo esan duzun bezala, hor Bidasoan bertan, hau da, etxean, ito zaigu berriro ere beste migratzaile gazte bat, 23 urtekoa eta senegaldarra. Nik uste nabarmentzen dela hor tratu oso desberdina eta uste dut hori zuzendu behar dela. Zuzendu behar dela bere alaz pertsonen jatorria edo kolorea ezin dire izan bereizkeria horiek egiteko motiboa. Eta kausak, dana dira larria, gerra bat larria da, baina gozetik ies etortzea ere oso larria da, ez da? Eta nik uste dut horrez genukela tratamentu berezerik egin beharko, eta bermatu beharko genukela gizatratu berdintsua etorkin guztientzat. Bai, alaxe da. Eta gainera, ez da bakarrik tratu ezberdina, ez da bakarrik egiten politikoen eta gobernuen aldetik, adibidez komunikabideen aldetik ere, ezberdina da, ez? Asteburu honetan ere 54 migratzaile pertsona hil dira Mediterranear itsasoan, eta hainbat komunikabide euren origena salatu esaten zuten, ez? Eta hori tratua ezberdina da, ez? Ni adibidez egon hitz egiten Aura Bazketekin Euskal Herriko migratzaileen elkartean arduraduna dana, eta berak esaten dit, egisa da, Ukrainiako kasua oso larria dela, eta eurek ez dute esaten ez Ukrainiar migrantei tratu desegokia emunero gu bezalako tratuak emotea, baizik eta bi kolektibo edo bi pertsona talde moduan berdin tratatzea, ez? Eta hori da ez dutena egiten. Ukrainatik iesi etorri direnak Europara atzotik eskatu dezakete euren egoera administratiboaren erregularizazioa behin-behinean bada ere, eta honek ezbaian jarri du, ez, orain arte oso zaila edota pentsa ezina zen imposiblea zen gauza bat, ez?
Begira, orain aipatzen da kasus belli, ez da, gerra bat dago, eta orduan gerratik iesi datoz, eta hori babesak da zaie. Eta ze diferentzia dago konsiderazio orokorrean, hori edo eta Melillan han esian modu baldarrean tratatu, eta han bertan aurrean ito egin izan diren migrarien artean, ez da, nik uste dut, kasus belli kasu guztietan dago. Begira, badago erakunde bat mundu mailan, ACNUR, Nazio Batuen erakundeari lotua, da hori azken urteetan ari da alarma jotzen, zeren migratzaileak eta desplazatuak, hau da, borondatearen kontra eta alabeharrez desplazatu egin direna mundu mailan, 82 milioitik gora diraia. 82 milioi, hau da, orain harrituta gaude, Ukrainatik gerratik 3 milioi alde egiten dutelako, baina 82 milioiren kasuan gertatzen da, edo eta gerra direla, edo klima aldaketaren ondorioz gozete izugarriak edatu direlako, ez da. Jentea gerra astiro batez edo bomba batez hiltzen da, edo gozez hiltzen da, nik ez dut uste hor hobekuntzarik dagoenik hiltzeko modu batetik bestera, ez da. Da tratua nik uste izan behar dela tamainokoa, esan nahi dut, fenomenoaren, arazoaren tamainoko asistentzia eman behar dela, ez da, mundu mailan eta hemen ere bai. Europak ahalmen handia dauka, nik uste ahalmen hori erabili behar da mundu gizatiarrago bat egiteko eta etorkin guztiei eman behar zaie tratu, oinarrizko tratu egoki bat behintzat. Eta horretaz aparte gainera, apur bat estupidoa da jarrera hori bereizgarria, ze Europa behar du, populazioa behar du, berez ez da sortzen nahiko jente hemen eta behar du, kanpotik datozen migratzaileen laguntza behar du, ez da. Orduan, laguntza eman eta laguntza hartu egiten da. Nik uste dut jarrea nahiko estupidoa dela gainera bereizkeria horren oinarrian dagoena. Ehundaka eta milaka gatazka munduan zehar eta milioika errefuxiatu baita ere. Hainbat eta hainbat, oraindik ere jarraitzen dute Greziako Lesboseko errefuxiatu gune horretan, dagoeneko ia astuta ere baduguna, eta Zaporeak elkarteak han jarraitzen du lan egiten, eta eurekin izan gara gaurkoan, eta hauxe esan digute. Ukrainiako konfliktua eta gerra noski oso garrantzitsua da eta zehoz egin behar dugu eta lagundu behar dugu hortan, noski baiet, baina egia da, gero Melillan edo Bidasoan gertatzen ari diren gauzak, beste adibide batzuk dian, daramatzagula zakizen bat urte gauza hauek jasatzen eta bizitzen, eta ja ez dira berriak, iragarkiak ikusten baldi baitugu edo egunkariak dira, gauza hauek ez dugu mailan jartzen ez da, ez dugu honi buruz ziten, orduan, pixkat uzten du edo, azaltzen du nolako sistema razista batian edo bizitzekean azkenean garrantzi asko ematen diogu gauz bati eta beste batzuei ez diogu hainbesteko garrantzia ematen edo. Hortxe, Elena Ruiz de Azua, Zaporeak elkartetik, egoera bera hori salatzen, ez? Uste duzue hitz egiten ari garenaren arira utopikoa dela esatea, ez? Errefuxiatu edo migratzaile guztientzako administratiboki erregularizatzea euren egoera posible da? Pentsetan genuen, ontxe egiten ari dana, ez zela posible, ez? Adibidez, gobernuak hemen Euskal Herrian jarri dau, Iruneko frontera pasatzeko, Frantziara fateko, bileteak doainik daz Ukrainiako pertsonan dako, eta guk ari gara ikusten, hainbat migratzaile, hori, ibaitik igaretzen dute, ez? Eta hori, lehen pentsetan genuena, ontxe ari dira egiten, eta nik adibidez akordetan naz, ailan umiak, hori kurdo umia sana, zelan agertu sana orduartza baten, ez, ito inzala, eta argazki hori munduari bira eman zuen, ez, baina ez da, hori izan zen 2015an eta ez da, ez bezaldatu argazki hori, egunero ikusten dugu edo, astero. Eta orduan da, zer inporta zaigu, zer gaitxik bereizten dugu, ez, batzuk eta bestiak. Nik uste dut, gai honetan, administrazioak eta gobernuak atzetik doazela, jentearen sentimentuen atzetik. Nik ikusten dut egia esan jarrera eta sentimentu oso positiboa Euskaldun askorengan, adibidez, da deigarria egin zait, gaur goizean ere gai hau tratatzen egon naiz beste toki batean, da orain ere bai ikusten dut,
asko da jende partikularra eta jende gaztea eta askotan emakumea gainera, gobernuz kanpoko erakundetan edo eta alako kasu honetan zaporeak, ezta? Baina erakunde askotan lanean dabiltzanak eta jatorrian arazoa dagoen tokitara doazenak, izan ez dakit Grezia, edo izan Ukraina orain, edo izan Polonia, ez da, arabertaraino doaz, jentea laguntzera, ekartzen dute jentea beraien etxe partikularretara, hartzen dituzte, jarrera, elkartasun jarrera edatua ikusten dut herriko jentearen artean. Aldiz, gobernuak eta ala beharrez bakarrik, hau da, erabat beharturi daudenean orain Ukrainiako gertakariagatik, edota interes politiko-ideologikoa daukatenean, kriminalizatzeko bloke bat, eta hor bakarrik mugitzen dira nik uste dut. Hori deigarria da, ni uste dut Euskaldunok maila batean arro egon behar dugula geure jentearekin, baina era berean kezkatuta gobernuek eta Europar Batasuna berak ez duelako egiten berdintasunean bereizkeria hori praktikatzen duelako eta askotan motivazio ideologiko politikoak daudelako atzean, ezta? Nik uste Ukrainako gerraren ondoren mugitzen dira askotan motivazio ideologiko politiko konkretuegatik. Hor bloke badira, bloke hori militarizatu egiten ari dira, NATO, ezta? Eta beste blokea, Errusia eta Txina, bereziki, hartzen ditu etzaitzat eta hor ari dira desgaste lan bat egiten. Absurdoa da, gizatasuna, helburu ideologiko politiko batzuen menpe jartzea, baina hori ari da gertatzen administrazio askotan. Elena Ruizazuak Zaporeak elkartetik ere salatzen zuen, esaten zuen, Zaporeak elkartetik egiten dugun lana, eta beste hainbat ONG-ek egiten duten lana, instituzioek egin beharko lukete, ez? Hori xe da esaten? Hori da. Alaxe da, ni egonaz, fantzan hastean, panitzen oinatira, bertako migratzaileak dazen etxe bat dau, eta bertan heldu ziren lehenengo ukrainiar pertsonak, baina ez gezazen 100 pertsona gehiago, umeak barne, ez? Gehienak familiak ziren, ez? Eta ontxe gobernuak ireki dau 100 plaza gehiago Irunen, eta zegatxik lehenez. Osea, toki horiek ez bazazen, osea, toki horiek ez ditzen bazien, zegatxik ez ireki lehen hau. Gurean izan da gaurkoan ere bai UNICEF-eko elkarteko kidea den Garazi Barriuso, eta kontatu egute bertan Ukrainian egiten duten lana. Gure lana egia da Ukrainan bertan eta Ukrainarekin mugakide direan herrialdeetan, Polonian, Hungarian, Moldavian, Rumanian dagoela. UNICEF-en lehentasuna da batez ere Ukrainan bertan dagozan barne desplazatuak, ume eta familiak, eta Ukrainatik krisi egoera dela eta alde egin behar izan duten, ihes egin behar izan duten familia horrei erantzuna emotea. Oindala 8 urtetik gagoz bereziki lanean Ukrainan, baina oindala 25 urte jarri izan UNICEF Ukrainan, eta gaur egun egoera oso zaila badabe, 100 pertsonatik gora dagoz UNICEF-en lankideak bertan Ukrainan lanean, eta hori da gure lehentasuna orain kaltetutako ume eta familiei babesa emotea. Aitz egin dugu, ez da, hemen gurean elkartek egiten duten lana, baina zenolako garrantzia duten ere, antxe bertan, gerra egoera batean, lan egitea, izan ere, gogoratuko dugu, ez? Hainbat eta hainbat iesi dira, baina beste hainbat oraindik antze daude, eta batzuk ez dute joateko aukerarik bai. Hola da, eta begira, aipatu behar dut, lehen esan du gobernuz kanpoko erakundeak, ez da, Zaporeak eta era honetakoak, baina azpimarratu behar du beste gauza bat. UNICEF eta ACNUR biak dira Nazio Batuen erakundeari lotutako erakunde ofizialak esango nuke, nazioartean lan ikaragarri handia egiten dute, oso positiboa, ala biak, bata errefuxiatuekin da bestea umeen eremuan zehazki, da nik uste premiazkoak eta ezinbestekoak direla, baina hor arazo handi bat dago, eta da Nazio Batuen erakundearena berarena, ez da. Erakunde horrek eduki beharko luke askoz ere lehenengo laguntza handiagoa gobernuetatik eta bestetik ahalmen ejekutiboa handiagoa. Nik uste gobernua horren beharrean, hau da, mundua bera, planeta, halako gobernu, nazioarteko gobernu ez lerratu baten beharrean dagoela. Nazio Batuen erakundea sortu zen testuinguru konkretu batean, Bigarren Mundu Gerraren ondoren, 1945ean, helburu
unibertsala zeuzkan, planeta bera antolatzeko, leherratzeko, nazioen da herrien erakunde bezala sortu zen, gero estatuek hartu dute, nolabait esan bahitu dute estatuek, eta hori estatu interesak eta bloke interesak sartu dira tartean, da horregatik ez dauka gaur egun egitura demokratiko bat, Seguritate Kontseilua selektiboa da, eta gainera beto eskubidea dauka, da orduan ezin du gobernatu mundua, baina beharko luke ahalmen hori izan mundua gobernatzeko ahalmena eduki beharko luke, batez ere halako larrialdia gertatzen direnean. Eta baditu ordezko erakunde batzuk, bai giza eskubideen aldekoak edo errefuxiaten aldekoak edo aurren aldekoak, oso funtzio positiboa egiten dutenak, eta nik uste hor ere ikusten dugunez, batez ere jende gaztea ikusten dugu, emakumeak askotan. Nik uste dut emakumeen ezaugarri positibo bat nabarmena da zaintza arlo horretan nabarmentzen direla elkartasunean ere, eta txalogarria da, nik uste dut erabat txalogarria dela, baina eskatu behar dugula Nazio Batuen erakundeak ahalmen eta botere gehiago izatea mundu honetan bestela oso gaizki goaz. Blokeen menpe kokatzen bagara eta Estatu Batuak edota Errusia edota Txina baldin badira dominatzaileak eta euren arteko lehia oso arriskutsuan, inkluso nuklearra izan daitekena, oso gaizki goaz planeta honet. Hitz egiten jarraituko dugu ziur asko datozen egunetan ere gai honi buruz, baina oraintxe bertan gai aldatu behar dugu, izan ere izpide izango dugu, igande arratsaldean gertatutakoa, hain zuzen Realaren eta Alavesen arteko derbia hasi aurretik gertatu ziren istiluak, Anoeta estadioaren kanpoaldean. Ez dakit bideoa ikusterik dugun, saiatuko gara bideo hori berreskuratzen, hor ikusten dugu bai nola poliziaren oldarraldia egon zen. Berriro ere ez, gogora ekartzen dituzte hain urrunez dauden eta urrun dauden beste irudi batzuk. Zein hausnarketa ez, berriro ere irudi hauen aurrean? Begira, niri berehala ekarri dit burura eta oso tristea da Iñigo Cabakasen kasua. Eta indautxun gertatu zena Bilboko kale zentriko horretan atletiaren partidu baten ondoren. Benetan, ura eskandalo bat izan zen, ura esen ondo kudeatu gero epaitegietan, eta hor Iñok ez zuen ordaindu behar zuen zigor importante ertzantza berak eta ertzantza buruek batez ere hor ardura nabarmena zeukaten batzuk, nabarmena, eta hori atera zen, sakonean sartu gabe. Eta orain berriro errepikatzen da, hori gertatzen da gauzak ondo konpontzen ez direnean. Hau da, kasua oso gaizki amaitu zen, Modurik okerrenean, gazte bat hilda, eta inork ez zuen ordaindu horregatik. Eta hori gertatzen denean gero errepikatu egiten dira kasuak. Eta nik uste dut hortik ikasi behar dugula guztiok. Irudi horiek ikusita, nork esan dezake berriro ere, Iñigo Cabakasi gertatu zitzaiona berriro ere errepikatzeko bermerik dagoenik? Roberto Seijo, Kerneren arduraduna, joan zen hilabetean, elkarrizketa baten esan zauen, ez? Desde Cabacas impera el buenismo, no intervenir, baina ikusten dugu hori ez da egia. Ez da egia, eta gainera, gertatzen dena da, halako egoera grabatzen baditugu, ez? Biztanleak grabatzen badituzte, gero arazoak daukie, ez? Bideoaren arduraduna jakitzen bada zein dan, gero hori denuntziak eta multak egon daitezke horregatik. Eta orduan da, eurak egiten dute, ez? Guk ezin dugu salatu, ezin dugu grabau, ezin dugu frogatu, eta orduan, zeinek ordaintzen dugu. Eta horrelako jarrerein gainean, zen nolako hausnarketa egiten duzu? Polizia ereduaz eztabaidatu beharko genuke, hau aldatzeko, nola bideratu, ez? Behin eta berriro errepikatzen diren gauzak dira. Nola heldu honi? Eztabaidatu baino gehiago, eredu aldatu. Bizten da, nik uste dut, ertzantzak, frogatu badu zerbait da transizioa ditutako honetan, ertzantza ez dela inondik inora aldatu jarreraz da jokabidez, eta nik esango nuke aurreko Polizia Espainiarraren da Guardia Zibilaren eredua hartu duela gehiago, polizia independenta da demokratiko batena, baina hau esaten ari naizena larria da, baina datuek hori frogatzen dute, ezta? Egiten da, ikerketa bat Jaurlaritza bera bultzatzen duena, babesten duena behingoz, tortura eta tratu txarren inguruan, da gertatzen dena da,
milaka kasu daude, ia 5.000, baina 5.000 horietatik atal bat ertzainak egindakoa da. Osea, Guardia Zibila, Polizia Espainiarra, gehiago, bai. Baina gero, ertzaina ere bai. Ordan, hor, kutsadura dago. Ematen du klonikoa direla, ez da? Gero, bigarren, azten zara harakatzen, da resulta, ikusten duguna da, ertzantza barruan infiltraturik daudela Guardia Zibila, Poliziak eta Militar Espainiarrak. Ordan, simbiosi bat gertatzen da hor, eta gero portaerak, horren ondorio dira. Hemen ez dago, Euskal Herrian oraindik ez dago polizia demokratiko bat. Da gauza larria da, eta hori esan behar da. Eta aipatu duzun horrek esan bazuen, buenismoa inperatzen da, hori da autokonfesio bat. Ze esan nahi zuena da, gizartean buenismoa nahi da, baina guk nahi duguna da malismoa. Osea, hori da nahi dutena, polizia hauek nunbait nahi dutena da malismoa. Hau da, jentea maltratatu nahi dute. Hori da beraien eredua, klaro. Ez dira konturatzen, zaie axola, ez, alako egoerakin eta alako bideoekin polizia guztia, ertzaintza guztia egintzen dutela, ez? Osea, oso zaila da, eukitze ertzaintza baten edo polizia baten itxura ona alako gauzak pasatzen badia. Nik gauza bat ez dut ulertzen oso ondo, ez da? Nik ezagutzen dut, eta aukera izan nuen, aktibitate politikoan Josu Erkoreka ezagutzeko personalki. Lehenengo, nolatan sartu da Josu Erkoreka halako talde bat gidatzen ertzantzarena. Bigarren, nola ez du aldaketa sakon bat egin hor barruan. Eta hirugarren, nola, eta hau da larriena, hainbat kasutan babestu egin ditu halako aktuazioak. Ez da, nik ez dut ulertzen, benetan diotzut, ez dakit ze motivazio, zergatia daukan Josu Erkorekak halako jokabide hain desegokia izateko ertzantzaren buruan. Da nik uste hor kontu politikoak eskatu behar direla. Parlamentutan, baina baita ere gizartean. Hemen monopolioa ez dago bakarrik parlamentutarako. Jendeak planteatu behar ditu galderak eta rekerimenduak halako portaera daudenean. Nik uste lotsagarria da arriskutsua izan dela berriro ere Donostian gertatu den hori. Donostian bertan jarraituko dugu, beste kontu batzuegi helduz, izan ere badakizuenez, hainbat hilabetetan zehar, Amara auzoan dagoen Askabide klinikaren aurrean, abortuak egiteko klinika horren aurrean, pertsona ultrakatolikoak biltzen dira, manifestatzen dira abortuaren kontra, baina oraingo honetan egoera guztiz ezberdina izan da, eta ekintzaile feminista bat erasotu du gizonezko batek, entzungo dugu Amarako talde feministako kidearen ahotik gertatutakoa. Jakingo dezuenez, hilabete hasieran berriz ere antiabortista ultrakatolikoak hasi ziren Askabide klinikaren parean elkartzen, hemen Easo kalean, beraien abortuaren aurkako lemekin, baina azken egunetan gertakari oso larria bizi izan dugu. Izan ere, antiabortista ultrakatolikoen jarraitzaile gizonezko batek, Amarako auzokide emakume bat erasotu du, beraien aurrean lema feministak erakusten jartzeagatik. Horixe gertatutakoa, zein punturaino heltzen den. Ez da, akosoa. 12 ordu egoten dira egunero, bertan euren gauzak esaten, ez? Eta gainera bertako langilei oihukatzen diete asesinaz. Osea, da pasada bat. Osea, 2022 urtean hemen hau gertatzean niretako da super larria eta gainera milaka emakume mundu osoan hiltzen dira, horregatik eurak bakarrik abortzen saiatzeagatik, ez? Eta abortua eskubide bat da. Umeak eukitzea, bezain eskubide berbera da, ez eukitzea. Eta orduan, alakoak pasatzea. Hor ipini zaie izena ultrakatolikoak. Nik ez dakit katolikoa diren, baina ultrak badira. Nik uste dut ultra direla, ez da? Eta horre definitzen ditula oso ondo. Hemen gauza bat esan behar da. Kode penalean jada delito konsideratzen da egin duten hori. Delitoa da. Nik ez dakit zergaitik ez dituzten atxilotu eta prozesatu, zeren kode penalean ja badago registratua delito esala alako portaerak. Eta ala izan behar du, ze benetako akoso eta gaia larria da, eta gainera egoera bereziki arriskutsuan eta penagarrian dagoen
emakumea erasotzen dute, eta gero langileak. Esan edo orduan, delito larria da. Nik eskatuko nukena da, lehen ertzantzaz hitz egiten egon gara, bueno, ez dakit, polizia demokratikoa balitz, baina jokatu beharko lukete alako. Baina hemen, Estatu Espainiar honetan eta toki guztietan, da hemen ere bai, ez dakit nolako babesa ematen zaien ultrei, hain zuzen ere, orduan, nik uste horrek ere definitzen duela polizia eredua, ez da, ultra babestua badira, eta modu egokian da justuan protesta egiten duen beste edozein herritar erasotua bada, inkluso divertitzera doanean futbolera erasotua bada, baina horrek asko esaten du, ez da. Ultra hauek egiten dutena delitoa da kode penalean. Eta hori norbaitek gogora erasi beharko dio poliziari edo agintari politikoei, ez da? Bai, harritzekoa da, ez nola jarraitzen duten egunez egun hortxe jazarpenak egiten emakumezkoei eta inork ez duen ezer esaten. Bueno, talde feministek bai, noski, baina... Ez, polizia ez da faten, ara. Ni nahiko nuke joan ikustera ze pasetan dan, eta zema denpora egoten diezen, eta alako astakeriak esaten. Nik dio dana da. Katolikoa balira hauek, badute etxe barruan zer aztertu, ez da? Esate dute, 40 días por la vida, gaztelera zipintzen dute gainera alema, 40 días por la vida, egiten dute kanpaina bat. Bueno, kanpainak egin nahi badituzte, zergatik ez hasi, Eliza barruan, eraso sexualak eta egundoko jazarpena egiten duten, edo egin duten, apaiz, moja fraile eta guzti horien. Eta hortik hasi, lana egiten, hain katolikoa badira eta hain zentzudunak baduten hondik hasi. Eta ez erasotu emakume gizajoak edo langileak, ez da? Halako egoera. Etzako ematen dago baliza dauela bakarri bizitza, ez danean existitzen, ez? Behin ja umiak jaio, ja berdin zaio. Hemen utzi behar dugu gorko solasaldia. Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik ondiztan.